ezta, haien artean. Eta zeinuen hizkuntzak, zer leku dauka hezkuntza sistema horretan, komentatu dugu, ezta, entzuleentzat diseinaturiko hezkuntza sistema bada, eta orduan ahozko hizkuntza da nagusi, eta horrek bestelako laguntza gabe zailtasunak dituzte, ezta. Askotan gainera, irakaslea igual, bizkarra ematen ari da zerbait idazten, eta orduan hitz egiten ari da, eta horrek orduan ez dute ikusten, orduan ezin dituzte Espainiak irakurrik, edo bi pertsonali berean hitz egiten ari direnean, kontua da entzuleok ez garela konturatzen, ezta. Nolako zailtasunak sortu daitezen, azken baten hori entzuleentzat prestatutako sistema da. Orduan, bultzatzen dena da hezkuntza elebidun bat egitea, hau da, laguntza osagarri guztia edo ia guztia zein hizkuntzatan jasotzea, eta aldi berean ere ahozko hizkuntzan laguntzea behar bereziak dituztelako, ez da, gorrek. Idazteko, irakurtzeko, Espainiak irakurtzeko hori da. Azken baten, zeinuen hizkuntzan trebatu behar dira, baina gero entzule zinguraturiko mundu batean bizira eta ahalik eta ondo moldatu behar dira, ez? Orduan, ahozko hizkuntzetan ere ahalik eta trebean izatea komeni zaie. Bestea da baztertu gabe, noski. Jarriko dut bideo bat. Topatu nuena ona kasualidadez, hezkuntzaren gainean ETV-ren bideoa da. Apurra eta adierazgarri ikusteko zen mezu eta ematen ditugun. Jasotzen ditugun. Casi tiene 4 años y es sorda. Es su tercer curso en el Colegio Zubileta de Getxo. A la hora de escolarizarla, sus padres tuvieron un sinfín de dudas. Cómo se iba a adaptar con el resto de niños, cómo le iban acoger entre ellos, si se iba a integrar de la misma manera. Hoy en día, perfectamente. O sea, están todos los niños hechos, adaptados con ella, habla euskera perfectamente, Herrera, y ahora están con 4 años con el inglés. Toda la clase aprende además el lenguaje de signos. En los centros de agrupamiento, cada alumno con sordera recibe los recursos específicos que necesita y se hace un seguimiento que determina cuáles son las necesidades a lo largo de todo su aprendizaje. John es un claro ejemplo de la evolución que un niño con sordera puede tener. A sus 8 años ya casi no utiliza el lenguaje de signos, que en su primera etapa fue vital para poder comunicarse. Se apoya para ciertas explicaciones, no le gusta utilizarlo. O sea, por su carácter quiere ser igual que los demás niños, entonces no le gusta utilizar la lengua de signos. En la comunidad autónoma vasca hay 420 niños y niñas con sordera escolarizados según los datos del Departamento de Educación. Menos de la mitad lo están en centros de agrupamiento para alumnos con sordera. Cuando desde el primer momento tienen esa posibilidad de comunicarse con iguales, de acceder a la información en el ámbito educativo, pues el resultado es muchísimo mejor. El servicio que trabaja para la mejora en la enseñanza con necesidades educativas especiales recomienda la escolarización en los centros de agrupamiento para lograr la integración total de los alumnos sordos. Casi tiene 4 años y es sorda. Es su tercer curso. Nahi baldin baduzu gero galderen, nahi baldin baduzu zer komentatu orain, edo gero bezala komentatu dezakegu, bidaltzen diren mezuak edo gurasoen haien usteak, aprendido euskera, inglés, español, eta claro, eta zein hizkuntza ikasi du, edo no quiere, o sea, no le gusta utilizar, nik ere, esan dut, kanpotik egindako azerketa bat egin dudala nik ez, baina gero hori dena jasotzen duzu eta gero ikusten duzu bideo hori ez da, txokatzen ez baten batek, suposatzen dut profesionalek eta emango dietela alguraritza, ez dakit, nahi bezo gero komentatu dezakegu. Eta gero hemen elkarteak ez, gorren inguruan dauden elkarteak, alde batek daude gurasoen elkarteak, ume gorren gurasoen elkarteak, eta erkidegoan kasuan
Araban Aspasor, Gipuzkoan Arantzi eta Bizkaian Ulertuz, eta gero daude gorren elkarteak. Gorren elkarte desberdinak badaude, kasuan Arabako gorrak, eta gero gehiago, badira ez da, lurralde desberdinetan, eta gero horiek guztiak erkidego mailan osatzen dute Euskal Gorrak. Hori nire hemen ere komentatu dizidatenez, ez dira erresak izaten bien arteko harremanak, da gurasoen elkarteak eta gorren elkarteak ez daukate oso harreman honik haien artean. Eta hori ez da, porra da, deporte nazionala, gutxi izan eta txartan mandatu gure artean. Hori, eta komentatzen zudatenaren arabera izaten zen, izan zitekeela apurat ikuspegiaren, desberdin ikustearen agatik ez batzuk, gehien bat igual gurasoen elkarteetan ikusteagatik gehiago ikuspegi medikutik, eta gorren elkarteetan, gehiago arrotasun horretatik, ezin hizkuntzak bultzatzearen ikuspegitik eta ikuspegi horretatik. Gero hemen hori, interpretaritza zerbitzua, Euskal Gorrak kudeatzen du interpretaritza zerbitzua, eta hau da, azken baten gorren irisgarritasunari edo laguntzeko, medikutara joan behar dutenean, edo nizedakite abokatu da batek gana, epaitegira, edo beste 1000 kasu gertatu daitezke, ez da, daukate aukera interprete bat eskatzeko. Nirak edana, bere egunean ikazterketa egin nuenean, 2008 zen, krisi garaia zen, eta baliabideak pila bat murriztu ziren. Egin dut pixika bat konparaketa ordutik gaur egun daño, eta hobekuntza bat badiru eman dela. Gipuzkoan garaia hartan zuten interprete bat, gaur egun bi dituzte, Araban 2, gaur egun 2 ere bai, Bizkaian bizituzten gaur egun 3, eta gaur egun dute bat errefortzu moduan erkidegorako. Eta ideia bat edo egiteko 2016an, ze 2017koa goren dibizituta argitaratu, 2016an 2083 interpretaritza zerbitzu eman ziren 3 lurraldeetan. Ideia bat egitzeko ze kopururen gainean ari garen, ez da? Eta aurrekontuari eta begira, bilakaera bat, ez da? 2002an, urte batzu pasa dira, 100.000 euroko aurrekontua zuten, eta 2016an ia 3ko iztu egin da, 272.000koa. Zerbitzuak hobera doazela, badirudik ez dakit nahikoa diren, hori ziur aski ez, baina... Eta gero lan arloan, Euskal Gorrak kudeatzen du, kasu honetan baita ere, adian izeneko zerbitzua, eta hau da, kontratazio bideratu eta aholkularitza emateko programa bat, eta liberean bitartekari bezala jokatzen du, erakunde enpresen artean, erakunde enpresa eta gorren artean, nebet esan. Eta, kasu honetan, hori da ez, gorren eta hauek ere gutxi gora berako zenbakiak dira, 80% edo enpresa babestuetan egiten du lan. Eta gero beste 10% enpresa pribatuetan, ez, kooperatibak, familia enpresetan eta, komentatzen zen gara hartan, elkarrizketak eta egin dituenean, apurat prentsa txarra ere bazutela enpresa babestu horiek, ez da, gorrek esaten zuten guk berdin egiten dugu lan entzulek bezala, zergatik gure soldatak izan behar dira basuagoak, ez? Eta, prentsa txarra bazutela, hori nire elkarrizketetan kontatutakoa. Eta gero komentatzen zen aldi berean, gorren langabezia tasak altuagoak izan ohi direla, eta garai hartan, eta karo, ezin izan dut gaur egungoarekin konparatuta, krisi garaian egon da, eta kolektibo zaurgarria, vulnerablea izan da, gehiago pairatzen dutela, egoera txar bat datorrenean, krisia datorrenean, dela kolektibo bat gehiago sufritzen duena, ez? Lan arloan ere bai. Lege babesari dagokionez, 2002an, 2007an, diputatuen kongresuan Espainiako zeinu hizkuntzaren izare ofizialan hartu zen. Espainiako zeinu hizkuntza eta Kataluniako zeinu hizkuntzarena, biena. Eta, zeinu hizkuntzaren aitorpen hori egin zen, kultura, historia eta ohiturak indartu eta zabaldu beharko liratekeela, eta irisgarritasuna ziurtatzeko hainbat neurri, jarri ziren papel gainean, gero horiek gauzatzea beti izaten da zailagoa, ez da? Baina, nolabaiteko aitorpen legala ere, 2007an gertatu zen diputatuen kongresuan. Katalanak aurretik ere, honetan ere aurretik, 1994an, nolabaiteko legez besteko proposamen bat ere egin zuten, haien kasu honetan Kataluniako zeinu hizkuntzari aitorpen bat egiteko. Baina, 2007ko horiek biak ere jasotzen ditu. Bai Espainiako eta bai Kataluniakoa.
Eta aisialdiari eta kulturari dagokionean, hemen bi arlotan edo egiten da lan. Alde batetik, gainerako herritarrek eskura daukagun ondare kultural hori irisgarri egiteko gorrentzat, hori antolatzen dira ikastaroak, desberdinetakoak, gaurkotasunako gai loturiko hitzaldiak, informatika hitzaldiak, danetarik edo irteerak ere bai, eta kasu horietan interpreteak eta eramaten dituzte, izakit, iraiak, mendirterak, olako kontuak, eta gero horretaz aparte, gorren komunitatearen, beraren adierazten kultura lan alabait, haiek eginda eurentzat eta haien sorkuntza edo deituko genukena, ez da hor, Gipuzkoako pertsona gorren topaketak egin izan dira, edo Manos Herrien elkarteak antolatu izan dituelako arte jaialdi batzuk, emakume gorren jardunaldiak, olako kontuak ez, bi zentzu horietan. Irisgarri egiteko eta gero haiena nolabait edo bultzatzeko. Eta gero ja bukatzeko, edabideetan eta zer aukera dituzten ez. Ni dakidala eta igual gehiago egongo dira, 2 telebista saio daude, zein hizkuntzatan ematen direnak. Horietaz aparte, kate batzuetan programazioaren zati bat azpititulatuta egon ohi da. Euskal Telebistan esan zidaten ez oso gutxi, bere egunean, gaur egun ez dakit. 2012tik nazioaren egoerari buruzko debatea ematen da, egiten da, interpretatzen da. Gero diario Signo egunkari digitala sortu zen, Zeinu Telebista ere egunkari digitala sortu zen, hor badaude baliabide batzuk, ziur aski murritzak izango dira, ez da, konparatuta.